Txelosko abentai esango dala, bai Arizko, bai Urbintzako ausokideak, bueno, aspalditik eskatutako ekimen o proiektua da, eta bueno, ba, gaur egun ja bete arazi egin dugu, edo bete egin dugu esandakoa berba, emandako berba, eta bai emondako kompromisoa aspalditik emonda da, buena. 2012 dator kontua, 2012an be aurrekontu barruan presupuestatu izan zen, eta bueno, gora berakin ibili hostien Europa mailan diru laguntzak lortzeko, eta bueno, aurreneko pausuak gainditu hostien, ba, ezin izan genuen lortu, diru laguntza, Europa mailako diru laguntza hori, baina bueno, bazkenian dirua konsignatu eta zegoenez, ba, bueno, egin ahal izan dugu. Hori dela eta ba, argi dau, abentaiak zeintzuk izango diren, auzokientzak, ba, bueno, konektibidade aldetik eta auzoen artean konektibitate hori eta ba, asko sobi izango da, eta bai jende nagusientza, bai mugitzeko dekoien arazoa dekoien jendeentzak, ba, oso abentaia itze, bueno, abentaia itzela izango da, eta bueno, nire ustez, bueno, oso erabilia izango da proiektu bat edo pasarela bat. Horrela egotea aurreneko segundutik. Bueno, bai, jende asko txobatu da, eta ba, horretako da, erabiltzeko, erabil daitela, horretako egiten dira gauzak.